Imaginatzen duzue industrian erabiltzen diren plastikoak 3D inprimagailuetan egin daitezkela? Ni Xavier López de Pariza naiz, EBA 3Dko CTOa eta EHUn ikerlari bezala lan egiten dut. Eta azken hilabete hauetan EBA 3D spin-offa bultzatu duen pertsonetako bat. EBA 3Dren helburua da akademiatik eta ikerkuntzatik ateratako teknologia hau merkaturatzea eta bereziki plastiko injekzio eta kautxo injekzioan lan egiten duten enpresei erramienta bat ematea haien innovazio eta produkzio prozesuak azkartzeko. Ni naiz Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle titularra. Gu ikerketa taldean hasi ginenean lanean 3D inprimazioarekin ikusi genitun bi erronka nagusi. Batetikan jasangarritasuna eta bestetikan lortzen diren materialen propietateak ez zirela egokiak. Normalean erabiltzen dituzu disolbatzaile organikoak toxikoak direnak. Gure kasuan ura erabiltzen dugu eta lortzen dugu prozesu hori oso jasangarria izatea. EBAn garatu dugun prozesu kimiko eta teknologikoa, materialak inprimagarriak egiteko prozesu bat da, non pasa gaitezkeen material sendo eta elastikoetatik material zurrunetara. Teknologia honekin kautxo naturalen propietateak dituzten materialak inprimatzen kapazak gara, eta ez ditugu 3D moldeak erabiltzen. Horretarako, emultsio polimerikoak erabiltzen ditugu. Erretxina hauek oinarritzen dira hemen polimaten luzez landu diren materia prima batetan, edo oinarrizko materia batean, direla latexak edo emultsio polimerikoak, eta haiekin 3D piezak egite ditugu. Jasangarritasun aldetikan abantaila asko ditugula, eta nik ikuste dut hemendikan 5 urtetara EBAko produktuak egongo direla bai automozioan, bai robotikan eta alba dugu baita biomedikuntzan. Horrek eskaintzen duena, industriei eta enpresei eskaintzen diena da, sekulako denbora eta errekurtso aurrezki bat. Bai gaude kontaktuan Euskal Herriko enpresa diferentekin, bai kautxoko enpresakin, makina erramientako enpresekin, eta saiatzen ari genara da beraien beharrak ikusten eta ea gure teknologiarekin behar horiek bete ditzazkegun. Euskal Herriko Unibertsitateaz eta Polimatetaz gain, gure proiektuan oso erabilgarria eta garrantzitsua izan den entitate bat, Arizona State University dela, estatu batutakoa, haiek izan direlako teknologia horren garapenean asko bultzatu duten entitate bat. EBA 3Dren prozesuak ahalbidetzen duen abantaila da, erretxina komertzialekin konparatuta, gure materialek eskaintzen dutela flexibilitate eta propietate hobekuntza nabarmen bat, eta hau egiten dugu luzez garatutako material oinarrizko bat dugulako, latexak. Hau da, orain arte garatu diren materialak duten erronka edo muga nagusia propietateak dira, eta gure teknologiarekin hobetzen duguna da propietate horien izaera edo handikuntza.